tendezioneka eta abri gaixotasunak. Anorexia eta bulimia. Anorexia eta bulimia elikadura arazo ohikoenak dira. Bat azinbestea oso arriskutsuak izan daitezke. Eriotza ere ekar baitezakete. Pertsona anorexikoak bere burua lodia ikusten dute, naiz eta ala ez izan. Pisua ez hartzeko edo eta galtzeko obsesioa jatorduak murriztera bultzatzen du, edo eta kopuru txikietan jatea. Bulimia berriz, jate konpultsiboa izango litzateke. Pertsona bulimikoa modu neurrigabean jaten dute, eta gero botak egiten du edo eta lasanteak erabiltzen ditu. Pertsona hauek pisua gehitzeari beldur izugarria daukate, eta neurriz gaineko loditasunari eta loditasunaraino iristeko beldur dira. Gehiezko kezka sortzen die gorputz irudiak edo itxurak. Nerbio anorexia oso lotuta dago emakumeekin. Gaixotasun hau eguneko 85 edo 87 emakumezkoak dira. Hala ere, gero eta gizonezko gehiago jasaten du gaixotasuna. Anorexiaren sintomak. Modu asko daude detektatzeko. Baina garrantzitsuenak hauek dira. Pisu galtzen abarmena, iresten diren janarien kopurua murriztea, beraien bizitzan edertasuna, arrakasta eta irudia soilik kontuan izan da apaitzea. Ikasketetan kontzentrazioa galtzea, bakarri jatea, neurri gabeko ariketa fisikoak egitea, eta hierokoaren irregulartasuna edo galketa. Bulimiaren sintoma, kontroli gabe jatea, jatea ezin ustearen irudipena izatea, lasante eta diuretikoak neurri gabe erabiltzea, jan eta gero askotan komunera joatea, beren pisuak eskatzea, hieroko irregularrak eta erraz omatzen diren umore aldaketak eta depresioak. Gaixotasun hauetaz aparte beste batzuk ere badaude, bigorexia eta ortorexia, adibidez. Bigorexia. Bigorexia nerbio anorexiarekin lotuta, osea aurkako gaitza da. Gaixotasun hau jasaten duten pertsonek, beraien gorputzarekin obsesionatuak daude. Gorputzeko giharra gutxi garatua dituztela uste dute, edo gorputzaren itxura fisikoa hobetu beharra dutela. Horregatik, beraien itxurarekin hobeto sentitzeko ariketa fisikoak egiten dute. Horretaz gain, gaixoak, anabolikoak eta esteroideak erabiltzen dituzte. Ortorexia, osasunaren ardura obsesioaren ondorio sortzen den gaixotasuna da. Gaitza jasaten duten pertsonek janari garbia soilik dute, jaten dute, eta osasuntsu jatearen ondorio zaragiari uko egiten diote. Ez dute garazari kontsumitzen, ortorexia duten pertsonak gizarteetikan isolatzen dira.